Pupu eta lore. Bizi-bizi, txandaka. Panpina batekin jolasean dabiltza Pupu eta lore. Panpina aurra balitz bezala tratatzen dute. Txukun-txukun jarri dute Panpina, polit-polit. Baina orain, Panpina kalera ateratzeko garaia iritsi da, eta anai arrebak ez dira ados jartzen. Pupuk parkera eraman nahi du, eta lorek mendira joan nahi du Panpinarekin. Mendira! Parkera! Mendira! Parkera! Panpinarekin beso bana hartu eta tiraka hasi dira. Bakoitzak bere alderantz egiten du tira. Pupuk ezkerrera eta lorek eskubira. Azkenean, Panpina hautsi dute. Beso gabe utzi dute Panpina. Pirritx haserretu eginda, puskatu egin dutelako. Hautsi egingo duzue. Zer nahi duzue, besoa ala Panpina osoa? Umeak haserre daude. Bakoitzak berearekin atera nahi baitzuen. Amorratuta daude. Ezin izan baitute Panpina mendira edo parkera eraman. Amak esan die, hobe dela elkarrekin sesioa izan baino, Panpina txandaka erabiltzea. Borrokan aritu baino hobe, duzue aparte. Lorek Panpina hartu eta mendira joan da. Agur, Pupu! Gero arte! Mendi buelta eman du lorek Panpinarekin nahi zuen bezala. Paseatu ondoren etxera joan da. Orain, Pupuri tokatzen zaio Panpina parkera eramatea. Mendi buelta polita izan da! Orain, nire txanda. Txandaka zainduko dute Panpina. Jose dizkiote besoak, eta baretzen ari da mina. Oheratuta gero, lo gustora gelditu dira. Gaur, ikasi dute zerbait. Elkarrekin gaizki baino, hobe aparte eta ongi. Panpinak badaki hori.